Emakume gutxi daude ordezkatuta udal mailan erabakiak hartzeko gunetan. Eta tokiko politikan sartzeko eta berdintasunezko parte hartzerako arazo espezifikoei aurre egin behar izaten dute. Udalgintzan, Euskal Autonomia Erkidegoko udaletako ehuneko 24,7an soilik daude emakume alkateak. Eta Euskal Herritarren ehuneko 18,82 ordezkatzen dute. 2015ean, alderdi politikoek ehuneko 32,48an soilik aukeratu zituzten emakumeak hauteskunde zerrendako zerrendaburu. Eta iraunkortasunari dagokionez, emakumeek abiadura moteleagoan igo ohi dira mailaz, baita lidergoan denbora gutxiago iraun ere. Andoainen kasuan, egoera hauek zuzentzeko urratsak eman arren, oraindik ez dira nahikoak. Udal ordezkarien kasuan, nolabaiteko genero oreka topa dezakegu. Horrela, udal batzordeen erdiak emakume bat du buru. Udal batzaren osaketa ere parekidea da, eta alkatetza emakume baten esku dago. Honetaz gain, ordezkaritza duten 5 alderdietatik 4ek dute emakume bat bozeramaile lanetan. Hala eta guztiz ere, beste eremu batzuetan utxuneak topatzen ditugu. Batez ere, udal politiketan emakumeen parte hartzeari dagokionez. Egoera horren jakitun, Andoaingo udalak txosten europarreko gomendioak eta emakumeek eta gizonek tokiko bizimoduan izan behar duten berdintasunerako Europako gutunetik eratorritako konpromisoak onartzen ditu.